izan zen aukera. Lau euskaltzale zororen asmoa, amets baten hasiera. Hainbeste oztopo, hainbeste traba, sasi guztien gainetik. Labarkan asmo bakarra, loratu dadin euskara. Para. La Bola de la Barca ekainaren 15ean ospatuko den Ara Euskaraz honekin, bultzada sendo bat eman nahi diogu eskualdean indarrean dagoen Asa ikastolako proiektuari. Baita ere, ekonomikoki azkeneko urtetan jasaten ari garen murrizketei aurre eginez eta gure hezkuntza eta hizkuntza eskubideak aldarrikatuz. Guztia aldarrikatzeko modurik egokiena ekainak 15ean La Bola de la Barcan jende gainezka egotea behar dugu. Horrela gure sendotasunaren adierazlea argi isladatuko da, baina honetarako zuen guztion presentzia beharrezkoa izango dugu. Baitugu erronkarik ederrena, oroimena sentimena. Etorkizuneran, egan, mugan euskaraz, duintasunez bizitzeko. Dema bizi, mugan bizi, naiz ni ikastolan esi, bihotzean hasi. Mugan bizi, naiz ni. Erroertzea euskararekin topa. Araba euskaraz, herri osatik ate joka. Txoria ere libre, egan txioka. Altxamugi, altxaie